gaurkoan beterri sare duzeko lehendabiziko jardunaldia kantola ditugu. Lehenengo beterri saretuz jardunaldi hauen asmo izango litzake partaidetza eredu berrik nola txertatu daitezken enpresa, lantoki etan ikustea. Eskerrik asko gaur hemen zaudeten enpresa, lanbide ziketei, teknikariei eta ikusari guztiei. Behar beharrezko hartzarete gure lurraldearen eraldaketa prozesu honetan. Eskatzen dizuegu baita ere zuen presentzia eta presentzia baino zuen konpromisoa alarko prozesuak eraman ahal izatea. Eta pixkate, proiektu honen izenburua esaten bezala beterri saretuz, gure helburua bada partaidetzan oinarritzen zeraten eta partaidetzan enpresak sustatu ditzazke zuen eragileen arteko sare bat sortzea, ez? Gure proiektua ez genula nahi guretzat bakarri sortu, baizik eta lurraldean eragiteko eta beste ez, ba, zagit, erakunde eta bestelako agenteekin parte eratzeko eta elkarrekin gauza sortzeko. Azken finean, ulertzen genunako saretzea azala gure lehenengo erronka ez, eta elkar ezagutza izango zala abia puntua. Egitura juridikoan ez da parte hartzean pentsatzen ari da lagu egitea langileak eta soldata jasotzea, eta punto. Sino que es apoyo a aquello que se está creando, oye, que está creando. Me refería a ver si esa herramienta se podría, ¿no? Sí. Guztiok ez dugula berdin parte hartu behar, ez dugu nahi behintzat. Eta horrekin lotuta, minimo batean, gutxienez denok parte hartu behar degula. Langileen parte hartzerik gabe, kolektibo horrek ez luke funtzionatuko ez dare. Krisi garaietan sortu dira holako ereduak, baina holako ereduek ere datozen krisietarako balioko digute irauteko. Prozesu guzti hauetan ere parte hartze mota edo erritmo gehien bat gurean erritmo ezberdina daudela eta hori onartzea. Y muchas veces es porque internamente nos estamos olvidando que nuestros modelos son sociales, no responden a un ámbito únicamente empresarial. Tiene un ámbito social, un ámbito de transformación, de generación de empleo, de diferentes elementos que cuando te metes en un entramado tan grande, posiblemente igual no te dan la oportunidad de verlo, ¿no? La confianza es clave, la confianza se consigue con coherencia, transparencia y cercanía.